Lehenik eta behin esan behar duguna da, ezagutu berri duguna, sententzia historiko bat dela, lehen aldia delako, inkomunikaziopean emandako atxiloketa baten kasuan, Europako giza eskubideen epaitegiak, esaten duena, Espainiar estatuak torturatu egin duela. Orain arte, jakingo duzuen bezala, 6 kasutan konsideratu du epaitegi horrek eta zigortu du Espainiar estatua tortura salaketak behar bezala eta behar beste ikertu ez izanagatik. Baina esaten dudan bezala gaur da, edo oraingo hau da, lehen aldia, Europako giza eskubideen epaitegi horrek Espainiar estatua kondenatu duela ez bakarrik tortura salaketa batzuk behar beste ikertu ez izanagatik. Tribunal horrek Espainiar estatua kondenatu du, torturatu izanagatik. Eta horrekin arrazoia eman dio Gipuzkoako epaitegiari. Esan dezakegu, sententzia historiko bat izateaz aparte, kasu hau justizia poetiko kasu bat ere badela. Gaur betetzen direlako 37 urte, Jose Arregi basatiki torturatuta hil zutela. Horrexegatik, harrezkero, gaurko egunez, torturaren aurkako eguna ospatzen da Euskal Herrian. Justizia poetikoko kasu bat da, bai, baina justizia errealeko kasu bat ere bai. Kurioski, edo oso esanguratsuki, Estatu espainoletik kanpo ematen dena. Sententzia honek arrazoia ematen dio ezker abertzaleari eta arrazoia ematen die herri hontan tortura sistematikoa izan dela, salatu izan duten eragile eta elkarte guztiei. Izan ere, esan bezala herri hontan tortura sistematikoa izan da. Ez bakarren batzuek esan ohi duten bezala funtzionario bakar batzuen nolabait esateko exzesoa. Herri hontan sistematikoki torturatu du Espainiar estatuak. Zentzu hortan, gogora ekarri nahi dugu duela gutxi EAEko gobernuaren aginduz Pako Etxeberriak eta haren agindupeko lantaldeak ikerketa bat publiko egin zuela, non frogatutzate ematen den EAEren kasuan 4.000-tik gora persona izan direla torturatuak. Euskal Memoriak berriz 700-tik gora kasu aipatzen ditu Nafarroaren kasuan. Beraz, esan dezakegu Espainiar estatuak tortura sistematikoki erabili duela herri honetan, herri honen kontra, independentismoaren kontra eta herri honen burujabetzaren aldarriaren kontra. Tortura posible izan da herri honetan, Espainiar estatuan, impunitate eta estalketa sistematiko eta sistemiko bat eman delako. Estamentu askoren konplizidadea egin du posible torturak. Gorputz polizialaren konplizidadeak, nola ez, eta praktikak, Audientzia Nazionaleko forenseenak, epaitegienak, epaile askok begiratu dutelako azken hamarkadetan beste alde batera, eta tortura posible izan da ere komunikabide askoren eta askoren jarreraren ondorioz. Gaur egun ere, zoritxarrez, impunitate eta estalketa horrek indarrean darrai. Eta halaxe erakusten du esaterako Espainiar gobernuak Nafarroako gobernuaren asmoaren kontra jartzen ari den oztopoak. Dakizuen bezala, Nafarroan ere EAEkoaren moduko informe bat landu nahi delako eta aukera horren kontra ari delako Espainiako gobernua zuzenean. Zeren beldur da Espainiako gobernua? Honexen beldur. Halako informe batek frogatuko duelako esan den ari garen hori. Herri hontan tortura sistematikoa izan dela. Sententzia honek agerian uzten du ere luzaroan esaten aritu garena. Herri hontan gatazka politiko bat izan da. Eta herri hontan violentzia asko izan dira. Ez da egia herri hontan violentzia bakarra izan denik. Ez da egia herri honetan etak bakarrik erabili duenik violentzia. Estatuak ere violentzia erabili du sistematikoki Euskal Herriaren kontra. Eta gehiago esango dugu, estatua orain ere violentzia erabiltzen ari da Euskal Herriaren kontra. Zoritxarrez,
Espainiar estatuak gaur-gaurkoz ez diolako oraindik ere uko egin violentzia erabiltzeari. Espainiar estatuak ez du egin nolabait bide politiko eta demokratikoekiko transitorik. Eta esan bezala, estrategia violento bat erabiltzen jarraitzen du herri honen aspirazio demokratikoen kontra aritzeko. Hor dago, esaterako, dispersioaren errealidadea, eta hor dago, urrutira joan gabe, esan bezala, herri honen eskubide nazionalen ukazioa. Zentzu hortan, dei egiten diogu, berriro ere, Espainiar estatuari behingoz, alde batera uz dezan bere estrategia violentoa, eta behingoz, ezker abertzaleak garaian egin zuen bezalaxe, egin dezan estrategia violento edo violentzian oinarritutako estrategia batetik, estrategia politiko-militarretik, estrategia esklusiboki baketsu eta demokratiko baten aldeko urratsa edo transitoa. Dei egiten diogu beraz, Espainiar estatuari herri honen eskubideak errespeta ditzala. Azkenik, sententzia honen ondorioez hitz egin nahi dugu. Torturaren biktimak gatazka honen biktimak dira, violentziaren biktimak. Eta gainontzeko biktima guztiek bezalaxe, aitortza behar dute eta erreparazioa behar dute. Behin baino gehiagotan esan izan dugun bezala, ez dagoelako normalizazio politikoaz hitz egiterik, ez dago elkarbizitza etorkizun bat eraikitzerik, milaka eta milaka lagun hauek aitortzarik eta erreparaziorik ez baldin badute. Zentzu hortan, exigitzen dugu torturaren existentziaren aitortza politiko eta instituzionala. Eta exigitzen dugu ere, esan bezala, biktima horientzat, guztientzat, milaka eta milaka lagun torturatu horientzat, justizia eta erreparazioa. Baina gauza zehatzagoak ere exigitzen ditugu, aitortza eta erreparazio horren baitan. Exigitzen dugu berehalakoan errebisatu egin daitezela Igor Portu eta Mattin Sadasolaren sententziak. Exigitzen dugu errebisatu daitezela berehalakoan une hontan espetxetan diren ehunka eta ehunka preso politikoen sententziak. Haietako asko eta asko, gehienak, hain zuzen, torturapean egindako nolabait, torturapeko deklarazioen ondorio direlako. Beraz, exigitzen dugu sententzia horiek danak errebisatu daitezela eta tortura salaketak izan diren sententzia horiek bertan bera utz daitezela. Exigitzen dugu, egin berean, azter daitezela ere errefusatuta dauden lagunen sententziak, zeintzuren nolabait kontra bilatze agindua dagoen eta zeintzuren kontrako bilatze agindu horiek halaber torturapean egindako deklarazioen ondorio diren. Hemen askotan entzun dugu esaten badirela ehunka kasu batzuk violentzia batenak, etaren violentziarenak argitu gabe daudenak. Honek agerian uzten du asko eta asko direla herri hontan oraindik ere argitu gabe dauden kasuak. Kasu hontan estatu violentziaren, estatu terrorismoaren kasu asko dago argitzeke. Exigitu izan zaio ere, behin eta berriro, ezker abertzaleari, egin dezan bere iraganaren azterketa kritiko bat. Guk gaur esateko duguna da, esaten ari garen honen guztiaren argitara, asko dela iraganari buruz nolabait berrirakurri beharrekoa. Eta entidade eta estamentu eta eragile askok egin behar dutela nolabait bere iraganarekiko errebisio kritiko hori. Zoritxarrez, lehen ere esan dut, gaur eta hemen, oraindik ere, estamentu horietako asko, eragile asko, eta arduradun politiko askok jarraitzen dutelako, kasu hontan torturaren existentzia bera ukatzen, eta torturaren nolabait edo tortura ahalezko egiten duten jarrerak izaten. Aipatu dugu, adibiderik hurbilena denboran, Espainiako gobernuak, Nafarroaren kontra darabilen harrera oztopatzaile hori. Hain zuzen, Nafarroan EAEn egin zenaren moduko txosten bat egin ez dadin. Bada, horrekin guztiarekin amaitu beharra dago, behingoz. Bukatzeko, esan dut hasieran gaur torturaren aurkako eguna dela, hain zuzen 37 urte betetzen direlako Jose Arregi torturapean hil zutenetik, bada dei egiten diogu
gure militantzia guztiari, oinarri sozialari, baino dei egiten diogu bereziki euskal gizarte osoari egun hauetan ospatuko diren mobilizazioetan eta ekimenetan parte har dezan, hain zuzen, torturaren existentzia salatzeko eta torturatuak izan diren milaka eta milaka lagun hoien aitortza eta erreparazioa eskatzeko.